Bien, bien, bien. Ez, gaurkuen, ez gara bindu, inusente egunien. Ui, baina inusente ugeri dago hemen, eh? Ja lo creo que sí. Kustazo, zelako usatok irakar gaituen. Jesukriston invernaderu hemen tomate batzuk urte bi haue. Bai, holako ekan, eh? Eskuitzaldien etxauken haue, eh? Ez, ez. Bueno, Maipaz, zetan etorri gare gaurkuen ba? Ba, gaurretor gara, bagaran ibilbide luzie epaitzen. Bueno, ni hemen antolatzaileek emundu ustie papel batzu lehiruteko. Bai, neuri bai, baina ez ditxu topetan, ez dakit non dauketan. Hemen dauketan, hemen dauketan. Ah, bat, erto. Ba, badoi, eh? Hau, kotxita. Honai, betaurrekoek ez ditxute karri, baina bueno. Ba. Errigintza oinarri izan duten, hainbat proiektu garatu eta gero, lana ongi egin duen ala ez epaituko da gaurkoan. Debagoieneko herritarrek ez baitute begionez ikusten egindako lana, eta lanea jarraitu dezaten eskatzera datoz. Arrazoie! Zedau, gauzak erdin jaiztie! Bueno, zatzak, zatzak! Olanez, akabau inbidie gauzak anoraz, eh? Jesus, nekuin jaue, eh? Bueno, eurei defendiruten! Abokatue, torko da. Txalo bero bat emongotza ubera, iba. Bai. Venga, dano. Txalo. Fuerte, fuerte. Que guapa. Bai. Ostra, tribie inda, eh? Bai. Ere inda janeko saskitxa jaten irima. Seguru, seguru. Torri, torri. Bai. Ondo. Horkatu. Bueno. Baina abokatuei eta akutu esartzeko. Oina benetorko jaku. Fiskala. Bai, herrixean akusazio partikular moduen itxeko. Honi, bai, txalo, fiskala, txalo. Gutxitxu hau, eh? Gutxitxu hau honi. Zea. Zeto tore datorren. Atzen negozio hilabe dietan, politizik ipaso bez da. Zein xetor da, eh? Oh, iberetan be, eh? Jesus. Hau ni baino azarri hau daue, eh? Bueno, oindano jaikiko gare, eta jefiai, txalo bero haundi bat emungotzau. Horida. Jaiki, jaiki, hemen dator, Don Piperrauts epaie jaunda. Txalo bero bat! Txalo! Txalo prudentioi! Jarriko gara, da. Jaun Andreok, ongi etorri Debagoieneko tobera honetara. Bailarako agintariek eta eragileek deituta etorri naiz beste behin ere ona. Azken epaiketan, bihotzeko ataka izan eta baja hartu behar izan nuen. Baina geroztik, Lurdesa erromes bizitain eta izue, miraria gertatu da. Eta horren berriz ere, fandangoa eta harina antzatzeko moduan dago. Hori bai, gaurko epaiketa pasata gero, ia erretiratuko naiz betiko. Bueno, zentra gaitezen gaur hemen bildu gaituen arrazoi nagusian. Debagoienak bagara herrigintzan elkartea salatu du. Ekimena itxikote den zabaldu omen da kalean, eta hori baino lehen, egindako akatzen erruduntasuna argitzeko eskatzen dute. Salaketan aitortzen da, sorreratik gaur arteko ibilbidean, makina bat proiektu eraman dituela aurrera, bagaranek. Baina dirudienez ez beti fundamentuz. Beraz, lana zuzen ez dutela egin hori salatu eta zigortzeko eskaera eginda. Eta hori horrela izan den edo ez frogatzeko, ba, az dezagun gaurko epaiketa. Azteko aldei jakinerazi behar diet, salaketa eta frogen laburpena bulegora iritsi zitzaidanean, Debagoienean errotuta dagoen Goiena ikerkuntza taldeari, arekin harremanetan jarri nintzela eta enkargo eman nion,
gaia sakon ikertzeko. Orain, streaming bidez zuzeneko konexio bat ingo du baiekin, aurkitutakoa konta dizaguten. Aho zabalik geldituko zarete, jaso dituzten testigantza harrigarriekin. Ea ba, irudiak ikusten ditugun. Ez auztie, ezin du lekarri, anisik eta... Irudiak mesedez? Ura zea, anise. Irudiak mesedez? Osos. Balengo, Juanita gine honitze, kartetan jolazten da, super simpatika, eh? Bas, maja dau, maskara dixen. Tenerifena fasanetik, zedan hori, eh? Bai. Hola, balek. Lehen hau benio horrera fatesuan, eh? Ba, onja abioi, eh? Merke dauz, eh? Zeu telefonu, eh? Dika David. Topa izu da. Piper! Beta horrekoen unitxitxasko, Piper Raut! Piper Raut. Bai? Bai, ni naiz, bai, hemen. Mesedez, piztuko duzu estremineko konexioa, behingoz. Badoie, txoi. Atarantenie. Jesus! A ber. Amburura eroa jauko da, eta. Fordoie, jazta. Ja. Ia ba, ikustitzagun irudi. Luma bat. Karri duzu ogisa? Aztu nisa gaur eskola txatu pasaitzea. Jo, nik hori amadun ogisa guran, eben? Bai, klaro, beti hori amadun ogisa azke jaka, eta gaur, ekarriztuten dian, hori amadun ogisa bizu. Inoiz ez da berandu azteko, zu, azteko. Hori isa. Realizatzaileak, da fundamento bat, ez dakit. Bar! Bai. Kaixo eta ongi etorri guztioi astero izaten dugun saionetara. Astero bezala, gai bat barrutik sakon-sakon landuko dugu, eta gaurko honetan debago gindarren ahotan bolo-bolo dabilen kontu bati helduko diogu bagara erregintzaren itxierari. Zer dago horren atzean, horixe jasoko dugu. Gertu-gertutik, elkartearekin lotura zuzena izan duten bazkide eta herritarrengana jo dugu guztiaren berri jakiteko espero ez genituen gauza harrigarri eta bitxiak jaso ditugu. Ahozabalik utziko gaituztenak miren. Ahozabalik utziko zaituztenak. Ikerkuntzaren emaitza irakurtzeko, ikusteko, entzuteko, usaitzeko, ukitzeko, jateko aukera izango duzuen, nahieran ikusialko duzuen erreportajean, eta baita aldizkari digital baten ere. Aurrera. Aurrera. Segurazko munduko bailararik operatibuena gara. Baina ino horreztabil konexioak pentsatzen edo proiektu ipar orokor bat. Pentsatzen, ez da, bakoitza dabil bere negozioari begira eta bere arloari begira, ez da. Gogo eta hau, bere ala, Baiarako erakunde kooperatibo eta sozial edo zibil nagusietan mamitu zala. Eta lan artean ikusi gendula, bagenuela errelato berri bat sortzeko aukera, ez da. Orduan hor gai ezberdinak zehaztu ziren, hezkuntza, zehaztu zen baita ere kooperatibak bizi berritzea, batez ere euren gizarte konpromisoari dagokion atalean, beste hainbat arlotan ere proiektua sustatzea aurreikusten zen, nekazaritza dela, konsumo arduratsua, iraunkortasuna, etxe bizitzan gaia, holako hainbat gai zehaztu ziren. Ikerketa talde, bazterketa, gai desberdinen inguruko ikerketa taldiak ero martxan jarri ziren, eta berbain biogu, jende pila batek parte hartu dagoela, eta bagara zerbait izan bada gainera jendia parte hartzea izan dela, eta jendia kompromisoari uste eta azpimarratu biherra dagoela bebait. Seguro asko aukera berri baten aurrean gaudela, orain, behar bada proiektuaren sakontasun originala behar hartzeko, eta tresna berriekin, jende askori entzunez eta ikuspuntu berrituekin aurrera egiteko. Ikusi duzuen moduan,
Eduki mamitsua izan dut eskura, eskuartean. Zazuek ere, une ontatik aurrera eskuratu dezakezuena. Bertan jasotako guztia noski, kontuan izango dut. Ekarpen hau ikusita gero, az gaitezen bertako testigantza jasotzen. Fiskal jauna, esateko duzunarekin aurrera. Epaile jauna, gonbidatu agurgarriok. Gogor, hasiko gara gaurkoan, herritarren salaketa hau aurrera eramango dugulako eta irabazi gainera. Bai, barre egin eta gero barre egiten duenak, negar egiten du atzetik. Bai, bai. Bueno, hasi egingo gara. Argikoa da, lehenengo sektorearen aldeko lan handia egin duela, bagarak. Eta horren adibide daukagu, adibidez, eratutako denda topagunea. Denok ezagutuko duzue, ere indajan denda, ezta? Bertan, ba, xaboi naturala, baserriko produktu ekologikoa, fresko-freskoak eskuratzeko aukera dago bertan. Baina, hasieran zeuskaten helburuak argitara eman dituztenak uste dituzue direla benetan hori eratzeko izan dituzten helburu eta argibide zehatz guzti horiek, argi dago ezetz. Ezkutuan izan dute eta beste helburu bat. Noski baietz. Ze ezkutu, zu hobeto zazen baizeu ezkutuan, txepeloi. Ze uste duzu? Argi eta garbi herritarren ezkutuan zeukaten helburu nagusia multinazional bat eratzea zen. Multinazional baizera. Baina ze hori zara, barrezka, zer ez duzu ongi entzun, gaezen bueltatxo bat eman beharra daukazu, edo altuago esatea nahi duzu. Argi eta garbi herritarren ezkutuan helburu nagusia multinazionala eratzea zen. Fiskal jauna, mesedez, ikusten duzu, abokatu handerea ia erditzeko puntuan dagoela, hemen sortu ez du, bagara bakarri sortzen, biztan da, mesedez, tratatu zazu goxuago. Begira, azalpen amango dizue zergaitik eta berehala ulertuko duzu, eta ia zuri, kaskezur horretan sartzen zaizun, hori horrela izan dela. Lehenengo denda topagunea, Arrasateko udaltzainen ondoan ireki zuten. Handi denboratxo batera ja, ez da denda topagune bat. Bigarren bat Bergaran ireki zuten. Gero Arrasateko akendu eta Arabaibi hiribideko hirugarren zenbakian handiago bat ireki dute. Eta hortik aurrera ireki dituzte bezu. Atzo pinguen gingo zela, hane entzunamen komentaixua, han Azbeko fabrikan, handabitzela barrixe itxen. Bai, bai, Juanitan, eta obrak ikusin txunik, eh? Bai, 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 bai. Ta Juanitan alabiak, kurrikulume online bieldu hauela bera. Ara. Bai, bai, lanitxeko, ero, hau. Ezen kasuik, bape kasuik, fiskal txepelori. Izan be, ere indajan sortu zanean, izan zan bertako lehengo sektoria sustatzeko eta eredu ekologikoa eta bertakoa eta sasoikoa sustatzeko. Seguro, nahu, jakin be, ez dakitzula zunun danta. Seguro, ezin un zapalduko. Ontxo esan dutzu ba, Araba hiribideko hirugarren zenbakia, neu inaugurazio nuen da nagonitzen, abertze uste dozu, maja. Beitu, kontsumitzaile eta baserritar eta kontsumitzaileek sortutako elkartia da Ereindajan, eta oso, martxa honi handaroie, eta zue dano gonbidatuta zazek, gero ostian, nahi bau zue, tragotxo bat bertan hartzeko. Epaile jauna, apuntatu hori soborno handia izan dela. Bueno, ba hori frogatzeko, ekarri nahi dut, Debagoieneko baserritarra zareko baserritxar testigua. Bertara. Oh. Gehimen dator. Ke guapo. Bai, benetan be. Oso. Geraketan dut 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 Atzalde hon, benidarren izengon, hamen emez bintzat. Euriza, parra da, harrapago haitxu ba. Erra. Bueno, badakigu, jaiotzatik bedoinan, bedoinako baserritxan bezizarela, eta bertan inguratuta duketzula, baratza haundi bat, eta hortik bezizarela, bertako produktutatik eta komerzializatzetik bezizarela. Ia lo creo. Urteko kalitatezko ekologiko produktuak saskian sartu eta nik Erainda janen dendara eruaten doz zuzenian zuzen saltzeko. Eta galdera oso importante bat ikusteko Erainda jan nolakoa dan. Zeinek erabakitzen dau prezioak produktuenak? Ba, ni neuk. Zuk zeuk? Zuzenian. Hori ez da normala, ez da dendetan? Bueno, beste dende batzutan ez. Beitu.
izan be denda topagunean oinarritako bat da, danondako, danon onurarako, bai kontsumitzaile eta bai ekoizlientzako onura eukitzia bertako ekoizpenak. Holaxe da. Epaile jauna, ikusten duzun moduan, honek fiskal txepelonek ideipez ez dauko eta benetan erinda janek balixo dauena eta bagarak indako lana, aitortzeko moduko. Barkatu epaile jauna, txepela naizela esan du. Ez dut onartuko epaiketa honetan irainik, mesedez. Bon. Kontuan hartzen du zure protesta. Baserritar jauna, mila esker, zure testigantza bat. Vale, zuei, gero arte. Fiskal jauna, baretu pixka bat, eta orain berriro zurea da hitza. Bueno, argi gelditu da, bai, hartu aizea, ongi etorriko zaizu. Agian egoiti bera datorren eruizaparra da horrekin guztiko bazinare ideiak freskatzeko pixka bat, eh? Bueno, ikusi duzue mai gainan atara dugun lehenengo arrazoia, multinazionalarena, argi gelditu dakizuela guztioi, eta batez ere zuri, pale jauna. Eta orain gazteengana gerturatuko nahi. Bai, esan! Gazteak esan dut. Hoxe, ba, hoxe. Ze, ze, ze. Herri... Gotzabako. Herri gintza gaztea. Beste proiektu bat izan da, beraiek garatu dutenetakoa. Gazteak, hainbat gairen inguruan, formatzeko gune bat eratu dute, eta... Hiru edizio egin dituzte gainera, baina... Eta oso garrantzitsua da, ze gaztie proiektu berrixak eta martxan jartzeko eta bultzatzeko eta eraldak eta bultzatzeko ezinbestekoa da, gaztien formakuntza, ez da? Ba, bai, sekeu behan egon gara. Eta formazinotan da, jarritxin bida, eh? Bai, bai, bestela tontu egurtetan di, hombre. Bai, bueno, oso polita dena. Eta jubilazio aktiboaren kontua, zer? Zer. Ba, bagararen hasieran aipatu zelako jubilazio aktiboaren gainean landuko zela, eta gaur hemen dagoen norbaitek entzun du jubilazio aktiboaren inguruan zerbait. Hor da, hauz ikusten duzu ze aktibo da zen jubilauak. Hombre, ba, Andra honeik, eta gain... Ze Andra, errezkotuaz, sinberguiza! Gaztetxo hauek eta bertan beste gainerako herritarrek ere beharko dute ba, behar den moduko jubilazio aktibo bat. Ba hortxe, fiskal jauna, beste arrazoietako bat, ikusi duzu isil-isilik gelditu dela. Askotan isilik gelditzen denak, gehiago esaten du, hitz egiten duenak baino. Ze, Londra, beste tobera bat, tobagineko herri handi baten, hau, hartu zina da. Gazepaz egin da, Gatzaga, Amaixo, Elgeta, Artur Lopez. Antzulagin, horrek herri txiki eta infernu handi ikusita dauzenak, horrek epaiketa gabe, baztertuta? Ondo, lasaitu gaitezen, mesedo. Lehenengo eta behin, arratsaldeon, ongi etorri, bagara epaitzen ari garen, tobera ontara. Arratsaldeon, bai. Hortxe ikusten duzu, epaile jauna, nik ezer esan gabe, debagoieneko beste herritar batek atera du, bagarak ez duela ezer egin, herri txikien alde, baizik eta baztertu egin dituela. A ber, Lope, baina zu Bergarako Oñatin kontrako epaiketan egon zinen, zu etzara Oñatiarra ba. Ni Aramaixakoa naiz. Esto, ni guoten lekukoa naiz. Ze Bilbotarra ba izango zazta? Ba, esaten dute moura, guoten lekukoa naiz. Eta iake ona etorri naizen, guot esatia hemen, debagoiena bertako herri importantienak baino geixeube badala. Hau se lleva, hau Don Quijote de Araoz. Ez dakitzue, zein naizen, eta zetako gauza naizen, mila gaildiakua naiz. Urrenguak izatea gure espazue. Ea, Lope, mesedez. Kremallera. Zorionez, espatari gabetorri zara, eta garri duzu aterki bat, baina, bueno, badakizu, arriskoa daukazula, eta ez dugu hemen olak mehatxutan da joku horri onartuko, mesedez. Beraz, hartu zure tokia, jokatu gizalegez, eta jarraitu dezagun aurrera. Ara. Ordi. Baina zer da hau? Ez da bidezka epaitegi batera hola sartzea. Inungo behemenik gabe, atxo, baina. Zu ez zara lehenko baserritarra? Zu lehen egon zara, ezta? Bai, baina lehen etorri naiz defentzak esaten dozterako, baina... Oin nator nere etxik. Abai.
Zer, aldarrikapenen badaukazu, bai? Bueno, entzun dut, bagara epaituko duzuela, bai. Eta basarritxarran partez nago ni hemen, defenditzeko eren eskubideak eta aurrera jarraitzeko, hola ezin dala. Bueno, orduan, lagungarri izango zai, beraz, esan berrekoa eta kontuan hartuko dut hori ere, aurrera. Bueno, Azoka Plaza bizi berritzeko prozesua hasi izan bagara herrigintzan oindala urte batzu. Eta ze helburu zauzken ba? Bueno, helburua izan baserritxarrak eta betiko puestuai indartzia eta beste aldetik konsumo itxurape garatzea. Eta hortan ibili die, hori lortu da be? Hori da. Ez da nik orain zehatik epaituko bidean horrek. Bueno, hori egin dutela, hori egiten alegindu egin direla esango nukenik dela zuzena abokatu anderea. Aizu, euren esku zauen dana inzauen kanpo faktore batzugatik izan da dana, eh? Hori ezinotasun leporatu, bagarai, ez da gutxi opez. Bueno, abokatu anderea, zerbait gehiago gaineratzeko? Bai, epaile jauna. Beste prozesu bat ekarri nahi nauen, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuri. Zer izaitzez, Lopen onduan, mesedez? Beste prozesu bat aipatu nahi nauen, ona ez da nausartuko, fiskala ekartzea, eta hau da Oñatin indako prozesu oso arrakastatxu bat, bai, eltzia prozesua. Bertan, eragile sozial ezberdinekin, eta bertako eragileekin, lortu da prozesu parte hartzaile batekin oso proiektu interesgarri bat martxan jartzea. Bai ba, antxeku batxekin, zelazta hueba lortuko danak urte mein barik, danakin antxe fiesta. Antxeku! Haizu, Oñatia epaitu ginun eta utzizu bakian, eh? Gainera baduko gufroga handi bat hemen albuan, Oñatiarrak Oñatitik urtetzen diela, ez da Lope? Oñatiarra naiz. Bitu? Bai. Oñatiarra, Aramaioarra, Gatzagarra, Arrasatearra, Txabaltarra... Bola, esan dote moura Oñatiarra naiz. Eta Oñatiar moura arro esaneke, Oñatiarrok lasai eta inungo ardura baik urteten dauela Oñatitik. Nik oindela urte asko inen moura. Sanpruentzioko rotondatik urten eta mundu ez euketa. Konkistatzen. Eta gainea, zati eguot, beste debagoien darrok, inbizio besteik ez dagotzuela. Oñatin dako urbizia, antzazu, araotz, usako, jente jatorra eta sekulako dertasuna. Bai, bai, epaile jauna, ikusten duzu fiskal txatxu hau, txepela, nahi dozuna adjetibo hartu. Markatu, epaile jauna, ez dut onartuko niri txepela deitzea, zenbara arren handiz deitu bila txepela. Bueno, fiskal jauna, bukatzen ari gara, mantendu ezagun gauza pakean, mesedez. Ikusten duzu, alegintzen da bilela, bagarak inako meritu danak eta bueltak ematia, baina ez dozu lortuko, frogaik ez dauko, zu. Gora bagara herrigintzan! Gora! Bueno, ez gaitezen gora ipamendekin. Gora, ikusi duzu zure gorak zenba, gora, zenba tentzun den. Berriro guratu! Berriro! Nahiko, alde batekoak eta bestekoak entzun ditut, kontuan hartu ditut, nahiko informazioa jaso dut, eta gehiago itxuin gabe, ia epaia eta zigorra jartzeko ordua etorri da. Horengo honetan, debagoiendarrek bagara salatu dute, eta epaile aurrera ekarri. Argi dago, hemen ikusi da, proiektu asko gauzatu eta garatu ditula bagarak. Tobera hauek, herrigintza gaztea, Erindajan, Gureztatu, Eltzia, Arrasatekezi, eta bueno, beste hainbat. Alegin handia egin izan duenaren zalantzarik ez dago. Beti ere gainera, alegin hori izan da, garapen ekonomikoa gizartea garatzera bideratzeko helburuarekin. Hala, garapen ekonomikoa eta soziala batera joan daitezen herritar guztien mesedetan. Helburu hori,
inoiz baino beharrezkoagoa da. Beraz, egitekoa ez da bukatu inondik ere. Hori esan da, egia da lorpen askorekin batera, bagarak bere ajeak ere izan dituela. Eta hoien errudun da. Hain zuzen horregatik, heldu zaio lekukoa pasatzeko momentua. Basoetan ere beharrezko izaten da, zuhaitz zarrak erortzea, gazteak garatu daitezen. Gauzak horrela, hauxe da, bagara errudunari dagokion bete beharrekoa. Egiteko moduak aldatu eta lankidetza sare zabalago bat sustatuz, lanean jarraitu beharko dute orain arte bagara bultzatu duten eragileak. Epai hau, gaur bertan betetzen hasiko dela bermatu nahi dut, eta orain arte, bera izan denez bagarako lehendakaria, Aritz Otxandiano jaunari dagokio gaur gure aurrean, denon aurrean, berme hori ematea. Otxandiano jauna, zatoz holtzara, ia berme hori emateko gaizaren. Zondo epaia jauna, sama, handi samarra ipini duzu nire bizkar gainean, eta zela ni ez du samarra nazen, ez, bizkarraneko ez du edauketen, ba hemen jente asko ikusten dut eta lehengo ingo dana izango da ardura handi hori bizkar gehiagoren artien banatu. Mm-hmm. Baina epaia nola baite aurreikusten gendun, ez? Azkenengo urtebete honetan, hili gara eragile mordoskatxo bat, apur bat irudikatu nahi zen, urrengo prozesue, hemendik aurrerako etapa berri hau, ba, ze izen alzan. Eta, bueno, gaur azalduko dut apur bat, zure baimenarekin, hemen bildu garen guztioi apur bat, urtebeteko prozesu horretan, ba, ze hausnarketa egin dugu zen, eta hemendik aurrera, ba, ze proposamen egiten dugu. Bueno, lehengo aipatu, gaur eguneko momentu hau, bagara sortu zaneko momentuakin alderatuta, berdin samarra izaten jarraitzen dagoela, ez? Esan aldugu aldaketa aro edo are aldaketa bat bizi dugula, ez? Urrengo hamarkadetan oso aldaketa sakonak biziko dauzela gure gizartiek, eta ba, aldaketa aro guztiak direna moduen, ba, aukerez eta erronkez betetako momentu bat bizi dugula, orain dela beratzi urte bizi izana moduen. Guk gure hausnarketa horretan lau erronka nagusi apur bat ikusi dugu urrengo urtietan, ba, debagoenako komunitateen inpaktu esanguratsu bat eukialdabenak, ez? Hoietako bat, ba, aldaketa klimatikoa da, ez? Askotan betxetan dugu, ba, aldaketa klimatikoa dala, ba, uda partiek apurtzua berotxua bekizetie, edo negu partien, ba, olatu ondiz amarrak eukitio hor kostaldien, eta horren ondorioz, ba, hor talasoterapiak eta apur bat inundetie, eta olako kontuetara mugatzen dala, baina aldaketa klimatikoek inpaktu ondiz egituko dauz, ez baiako aurre egiten, bai ekonomian eta bai gizartean oroar, ez? Krisi ekologikoaz aparte, krisi ekonomiko eta sozial handi bat sortzeko arrisku dauko, ez? Eta aldaketa klimatiko hori emon ez daien, ba, aldaketa sakonak emon bar dira gure bizitzeko moduetan, produzitzeko moduetan eta abar, ez? Eta zentzu horretan, erronka bat izango da baiara honentzat, zelan moldatzetan, zelan adaptetan dan, deskarbonizatutako edo zeo izurketari gabeko gizarte edo ekonomia batera, ez? Orduan, hori aurreikusten dugu, izango dala etorkizunera begira baiarak eukiko dauen erronka nagusietako bat. Beste erronka potolo bat seguramente lanaren mundutik etorriko da, ez? Digitalizazioaren, inteligentzia artifiziala eta olako automatizazio eta olako kontuek sakon aldatuko dabe gaur eguko lanaren mundu hori, eta erronka bat eukiko dugu bebai, zelan moldatzen garen, ez? Etorkizuneko lanaren munduko estenatiko horretara, eta zelan jarraitzen dabeen baiana honek kalitatezko enplegu duine sortzen, eta ba, baiara moduen mundu baina lehiakorra izeten, ez? Beste erronka bat izango da, zelan egiten dugu, ez? Transizio deraldaketa hau, baiara honek historikoki berezko uki dauen aukera berdintasun hori bermatute, ez? Eta ez bakarrik
irabazien edo aberastasunaren banaketa orekatu baten ikuspegitik, baite be bai zelan emoten dotxagun emakumeai adibidez protagonismo eraldaketa prozesu honetan, edo zelan bermatzen dugun gure izaera euskaldunaren garapen orekatu bat internetak agindutako aro global honetan, edo zelan internetan dugu zen bai eraldaketa prozesu honetan kanpotik ona bizitzera etorri diren pertsona migratzaileek, edo zelan egiten dotxagu aurre kontestu konplexu honetan gizartearen zahartzeari, ez? Eta ba, gure helduek ba, zelan bermatzen dugu bizitza kalitate duin bat eukitien. Eta laugarren arlo nagusi moduen, bueno, beti edozein aldaketa eraldaketa prozesutan hezkuntzak, ez? Eta baiara honetan, baiara honek oindela 60 urte bizi izan eban, eraldaketa prozesu honetan hezkuntza sostengu eta oinarri fundamentala izen zan, ez? Eta ba, aro berri honetan, lehen aipatu dazen erranka garrantzitsuei erantzun egoki bat emoteko, hausnartu beharko dugu bebai, ze berrikuntza, ze aldaketa txertatu behar dugu zen gure hezkuntza eredu eta sistemetan, erronka guzti horiei modu egoki baten erantzun emongo dutxien belaunaldi berrizek ezi alizateko. Horrek izen dira apur bat, ba, identifikau dugu zen lau arlo nagusi moduen, lehen aipatu dutena moduen, ba, aldaketa aro honek mehatxuek daukoz, baina aukerak bebai, aukerak baiara honek berezkue daukon gizarte ikuskera eta gizartie antolatzeko eta ulertzeko modu horretan sakontzeko, ez? Eta, bueno, ba, gu konbentzituta gauz, ez? Baiara honek beste munduko edozein lekuk ez bezala, baldintza egokize dako zela, erronka konplejo guzti horiei, oindala 60 urte egin emana moduen, erantzun propio bat emoteko eta berezko daukon izaera horretan sakontzeko. Eta horretarako hori egin ahal izateko gure ikuspegitik hiru dira gako nagusiak, ez? Lehena da lankidetza, erronka guzti horiei, erronka konplejua horiei ezin dotze erakunte bakarrak erantzun, bagara bere txikitasunien ez da gai erronka guzti horiei erantzuteko, eta horregaitik ezinbestekue da baiara osatzen daben eragile ezberdinen arteko lankidetza estu bat. Ezinbesteko da eragile ezberdinen artien konfiantzak eraikitzie, elkarrekin etorkizuneko ikuspegi bat eraikitzen joateko eta elkarrekin ekintzara pasetako, ez? Sare hori, lankidetza sare hori eraikitzen hasita gauz ja, ez gara gaurtik hasiko, deporatxo bat daruago ja sare hori eraikitzen, oraindik gehiago zabaldu behar da, baina uste dut abia puntu egoki badaukogula gaur-gaurkoz, saretxe hori zabaltzeko eta benetako ba, eragile guztiek, eragile guztiek batuko dauzen saretxe bat emoteko. Eta aipatuko nuke bai, baiara honetan bereziki, ba, beharrezko edala gure ikuspegitik, komunitate autoeratua deitu leiken horren eta instituzio publikoen arteko lankidetza estuago bat, beharrezko edalako lankidetza hori lehen ikusi dugu zen erronka horiei ba, modu eraginkor baten erantzuna emoteko. Beste gakoetako bat, gure ikuspegitik da komunitate entzutie. Behar dugu jakin, baiara hontako komunitatiek, eragiletan orbanakuek, zer pentsetan daben, zeitzu diren euren keskak, zeitzu diren euren ambizinuek, euren persepzinuek, nur ikusten da bezen beharrak, ondo behar dugu hori ulertu eta sakon, gero, bultzatzen diren ekimen ezberdinetan komunitatie ahaldundu alizateko, eta komunitatie autoeratu alizateko, identifikau diren erronka horiei erantzun egoki bat emoteko. Eta hori zelan proposatzen dugu egitie, ba, proiektu ezberdinek sustatuta, komunitatea autoeratu horrek eta eragile ezberdinen arteko lankidetzatik, proiektu ezberdinek mota askotakoek askotarikoek sustatuta, balen identifikau diren erronka horiei erantzun emoteko. Proiektu askotarikoek elkarren artien elikatuko direnak eta erronka konplexu horiei erpine ezberdinetatik atakautan olabait izateko, ba, erantzun egoki bat emoteko gaitasuna eukiko da benak. Eta bukatzeko, eta paile jaurainen lasaitasunareko, nik esango neuke bagarrak eraiki ametxeukan baiara prozesua, edo eraldaketa prozesua, ez dala gaur bukatzen, ez? Aurrera jarraitzen dau, aliantza zabalagoekin, esku hartze eredu berritu batekin, eta marka ezberdin batekin segurazki. Baina komunitate autoeratuago, iraunkorrago eta humanoago bat ipar daukan bizino bardinarekin. Orduan, ba, hartzen dugu zure epaia betetzeko ardura
eta bihartik aurrera zitxo, hasiko gara lanien, ia zaitu gogen defraudetan. Eta, bueno, hori da nik esan dutena, baina nik uste dut interesgarri zela bebai, ba, komunitatiek ze petxetan dagoen, ez? Orduan, ba, guztako jatan bazkideren batek, bagararen bueltan ibili izan da norbaitek bere ikuspegi zuenkin konpartitzi. Atzalde hon danoi, sortu barri xadan egitasmoa izez katze jaten, galdetu dozte, erritxan moduan zela ikusten duten bai egitasmo barri xa eta bai txan bagara konjarte indako bidea be, zer eskatze jaten baino, nik nahiko neuke azaldu zela irudikatzen duten. Ekin nahi dut, aitortza bat eitzetik, aritzek esan da den moduan eskualde humano eta, bueno, ba, ez hemen garen askok oindala hamarkada bat eskualde humano bat nahi ginuan, euskalduna, autoeratua eta iraunkortasuna ipar izango zebana, amets horrek bizirik dirauela esan dago aritzek, eta Nikola uste dut bebai, eta baga batzuk ondio, ba, ipar horrek, ez, helmuga ditugunak edo. Bagarai eskerrak emain nahi dotzat, eindako bidea ein, eta geldialdi hau eitxearen. Geldialdi xa, indarrak batu, berritxu, eta aurrera itxeko kemena izatearen. Desberdin pentsau eta sentitzen dugun hoi, lekua itxen jarraitziarren. Mugarrixa, ipintziarren, sua, piztuta, mantentziarren. Gauza asko eskatu genkixo lankidetza sare ireki honi, baina ez dut uste eskatzia libre danik. Libre itxen gaitxuenan ere ustez, aske izan da, erabaki almena eta protagonismoa eskuetan hartzia da. Autoantolatu eta autoeratuz debagoiena hobetzia. Pertsonen biharrak kolektiboki eta komunitarixoki erantzuteko baldintzak sortzia dagokixo nere ustez, aritzek aurkeztutako lankidetza sare berri horrei. Eitxia, ekitxia eta praktikara salto itxia debagoiendarroi dagokigu, gutako bako itzai. Hortako, irekitasuna da nahiko neukena. Irekitasuna zentzu askotan. Irekitasuna sare aski anitza eratzeko. Iraki gaitxesan eta lekua egin eragile mota desberdinei. Lankidetzako espazioak sortu, administrazio publiko, gizarte antolatu, ehun ekonomiko, ehun kooperatibo eta ehun sozial ez antolatuan artean. Iritsi gaitxesan gaur hemen ez daren debagoien darrengana. Hortako, hitz simples eta edonork ulertzeko moduan azaldu biako geunke zein dan gure ametza. Hor erronkia, komunikazioana. Lankidetza saria, zehaitzik eta zetako sortu dan, edo zeinek ulertzeko moduan azaltziana. Irekisa izen daixela, gure begirada. Hausartu gaitxesan, desberdinei lekua eitzen, gureti begiratuz, baina desikasteko, zein berriz ikasteko bokazinoz. Iritsi gaitxesan, debagoieneko kolektibo zauzgarri nixetara, vulnerabliak dien kolektibo horretara. Zauzgarritasun horretatik irtetzeko tresnak eskaini biako ginuzke. Eta era berian, desberdintasun sozialak txikitzeko aleginain. Balixo deixela, alegin honek, debagoien darrorok bizitza duina izateko. Benetan ergaitxesan debagoien darko erritxaren gana, eurek biharrak esautu, entzun eta elkarlanean, erritxarra protagonista izan da behar horrek azetu. Erronkei erantzuteko modu kolektiboan ekimenak sortu, saiatu, alegindu, ekin. Irekixe izan da gizela bebai, eremu geografikoa idagokixonian be. Ireki gaitxesan lehintzektik aratago, Oñati, Antzuola, Elgeta eta Bergara ere kontuan hartuz. Deba hoiena osoko, lankidetza saria sustatu eta elikatzia dagokigula uste dut. Irekixa eta zabala izan dadila, azkenik gure jarduna eta ikuspegi xabe. Norbere edo erakundean interes partikularretatik haratago jardigun arreta proiektu kolektibo komunitarixuan. Lankidetzarako ezinbestekoa izango da irekitasunez jardutia, eskuzabaltasuna eta elkartasuna praktikatzia. Proiektu komuna duen hori interes individual eta partikularretatik haratago jartzia.
Proiektu txikiz osatutako proiektu oso integral bat eratzeko ezinbestekoa izango da pertsonen konpromismoa. Konpromisoa, sinesmena eta lana. Sinesmena eta konpromisoa elikatzeko ezinbesteko izango da ilusinua. Ilusinua dan zu hori elikatu eta bizirik mantentzia dagokixo nere ustetan lankidetza sare ireki jaio berri honi. Proiektu txiki, haundi eta mota guztietakoak aintzat hartu eta horrei danei lekua itxia. Asko desikasi biako batzuk, nik neu bai bentzat. Beste debagoiena bat deskubri du eta eraikitzeko preste egon biako. Ez da erronka makala izango, baina gaurko mugarri honetatik eta epaixa betez, lanai ekingo dotzau. Eskerrik asko. Eta gustako jakun Arianen eritzi jasgain beste eritzi batzu behasotzi, eta uste dut teknologia barrizekin edo zozer egin bardala, baina... Bai, neu lagunduko tutariz gaurkoan epaia irabazi du eta, bueno, hortan txetorri gara, zeuek lanian jarraitzu deizuen. Hortxe gure gaztiak, zarreratxuan papertxo bat eman dotzu ez da, eta esan mugikorrak aldian edukitzeko. Bai ala ez? Bai! Berdin da, atara danok zuen poltsetatik zuen mugikorrak mesedez. Zuen iritziak ere jaso nahi ditugulako ibilbide etapa berri honetan zer eskatzen dio zuen lanean ari diren une honetan. Egin dezaten beraiek hemendik aurrera. Dena daukazue mugikorra esku artean. Gehiengoak bai. Bueno, bertan ikusten duzue, zuen iritzia ezagutu nahi dugu. Jarri behar duzue zuen mugikorretako bilatzailean menti.com. Menti? Menti.com. Bilatu duzue zuen bilatzailean. Honek gu baino txarro manejetan die, eh? Eta behin bilatu eta gero... Goian azaltze zaizuen kodigo hori sartu behar duzue. 4-2-8-2-1. Erresa da, eh? Ez da hemen lizentziatura bat behar hau egiteko, así que... Ze modu zabiltzate lortu duzu ez hartzea. Menti.com eta sartu behar duzuen kodigoa da 4-2-8-2-1. Bingo! Ez. Gaurkoan ez gaude bingoan jolasten ez. Lortu duzue? Ez dugu entzuten, ez daukagu erreferentziarik. Bai ala ez? Bai! Bai. Bueno. Bueno, bagaldera luzatuko dizuegu. Etorkizunari begira zer eskatzen diozue? Lankidetza zare zabalago bati? Zuen hitzak entzun nahi ditugu. Hortxe, erantzunak idatzi eta pantailan ikusiko ditugu. Ari dira, gertutasuna... Bueno, Ariz, hortxe gonbidatuek ere egin dizuete, beraien ekarpena eta hundian ikusten dituzu, entzutea eta konfidantza. Gehiengoak hori idatzi du, beraien mugikorra erabiliz. Eskerrik asko eta beretako atutan hartuko dugu hori eta saiatuko gara aipatu dutena moduen entzuten eta belarrizek
erneokiten eta zabalik egotera entzuten dugun horretara eta konfiantza sariek eraikitzera, ezberdinen arteko konfiantza sariek eraikitzera. Eskerrik asko. Mila esker, Ariz. Zintzu hartu duzu epaia betetzeko enkargua, lehonde izuela. Bide luzea izango da aurretik, eta ez da erreza izango, baina lankidetzaren poderioz lortu dezakezue, lortu dezakegu. Besterik ezpalego, nik bukatutzat emango nuke gaurko tobera, eta antzespenari bukaera manda, permititu jazue, jubilatu berriari, permititu jazue, ipuntxo bat kontatzea. Ia, epaile dimititua, epaile bukatua. Duela, laizzer iruroi amarkadako hasieran, Ormaiztegin bazen autobus enpresa bat irizari zenekoa, gure familiaren zen, eta aitak arduradun gisa pentsatu zuen, ba, kooperatibak sortzen hasi berria ziren kooperatibetan, dinamika hortan sartu behar zuela. Eta hasi zen, Arrasatera etortzen. Nik orduan nitun, 7 bat urte, 8 bat urte, eta ekartzen nintun, maiorazkoan nintzenez ekartzen nintun ikastera. Eta 7-8 urtekin ulertu daiteken neurrian, niri gertatu zitean burmuinean iltzatuta esaldi bat. Eta zen, desarrollo ekonomiko y social. Kooperatibak gaztelania sortu ziren. Desarrollo ekonomiko y social, gelditu zitean iltzatuta. Uste, 60 urte geroago hortan gaudela. Hau da, eredua bilatzen ari gara oraindik, komunitate baten garapena bianka hoien gainean eraikitzeko. Eta lehen, epaileak esan duen bezala, egiteko oraindik hor dago, aitzindari izateak neke handiak ditu, baina aldi berean beste poz batzuk ere ematen ditu, iruditzen zait, Debagoiena aitzindari dela gai hortan, eskualde oso bat bere garapen biankako garapen hortan konprometitzekoa, beraz, animo, zorterik onena, uste eskerrak eta txalo bat eman bartzaela bagaran orain arte lanean ibili direnei, hoi txalo handi bat. Eta txalo horre balio, bihurtu dehila gero animotan, hain zuzen ere, langile horiek eta borondatezko langileek eta barreko guztiok konprometituta gaudelako hemen aurkeztu diguten proiektu honekin. Bagara edo Debagoien aurrera eta orain mokadu baten inguruan jarraituko dugu hemendik aurrera. Eskerrik asko, bukatu da horko tobera, eskerrik asko.